Charles, bere gain, Charles, markatzen dut, guke oitura daukagulako CH-ak frantzesa beti, Charles esaten. Charles, eurek esaten dut modu, eta frantzesa esaten dut modulez, claro. Baionatara, hizkuntzalaria, Baionatara, ez frantzesa, iparraldekoa. Hori da beste dimenduko egun beste zer bat, ez da, iparraldera, ez frantzia guaz. Bueno, hizkuntzalaria, hizkuntzaren variazioa. Hau da, herri batetik bestera, zelan kamietan dan, zema kamietan dan hizkuntza bat, kasu honetan euskerea, da bere ikerketa gunea. Eta ikerketa horretan, adibidez, Euskararen herri hizkeren atlasa, Euskaltzaindiaren barruan, 30 urtetan garatu den proiektu baten zuzendari kidea izan da. Hizkuntzalaria da bere zeregina, bai akademian eta bai unibertsitatean, baina zaletasun moduen badauka euskal ipuinen inguruko bere ibilbide bat. Eta ipuinen artean, oen dela 57 urte, han artean gu gazteago ginen, argitaratu eban lehenengo liburu bat, beste kide bategaz, Webster batek frantsesez egindako euskal ipuinen euskarazko berzino bat. 57 urte. Barriago, ondela 12 bat urte, argitaratu eban liburu hau. Lamin osine. Lamin, ezagutzen duzu zer dan. Osine be, danok badakizu zer dan. Lamin osine. Ipuin txikia dira. 80 ipuin txiki. Txikiak. Eta batzuk oso txikiak. Bat, erakusteko bakare txikina uste dutana, ez da hori. Hemen baditut apuntute, ditu zelango txikiak. Txikiak. Baina, pasaizu, barrigarriak batetik, bestetik esangura handia daukienak, ez da? Bueno, hor da, berak batzuk, beste batzuk barandiarean, asku eta lango batuak. Bueno, ipuinen gainean, eta segitzen dugu, undela 3 urte, argitara urteguen duen, bion artean, Pirenio inguruan, ipar partean, Frantzi estatupean, ipuin asko egon dira hor, eta bi ipuin oso klasiko egon dira, eta biteriko bat da, tartaro, hemen euskeraz tartaro moduen izutzen duguna, ipuin mitologiko bat. Euskarazko 150 berzino argitaratu dugu. Halako sakaz ditzen zan batek batu zituen, 1800 eta 87tik 10 bitartean. 1 urte eta baino gehiago horregon dira lo, Toulouseko unibertsitatean, zer batean, eta, bueno, jakitun zan bera, eta gero, bien artean egin dugu horren argizpena. Ibilbide horretan, besteak beste, enteratu nintzen, bere momentuan, baiko zela ondino datu gehiago. Basa jaunen inguruan, han horreta hemen arkustu ditura dokumentu batzuk, eta ikerketa batzuk. Eta hori dalata, proposaten hontzan dimen egitea berbalditxo bat, Basa jaun eta basandereren gainean. Eta ez kokatzeko bakarik Euskal Herrian, ez, beste kultura batzutan bai. Eta egiten ditu Greziako mitologia eta Euskal mitologia kultura batzuk egiten ditu. 45 minutu, eurea. Iparraldekoa da, berbakeria urruntxoa gure aldetik, aldeiken dukonaz, oso diferente esaten dagoenean, euskaraz dimeraz edo ipinteko. Bai, nire esker, lotzon, eskualdiko laguna, hemen. Beraz, ibilaldi bat eginen dugu basotik, basa jaunarekin, eta batzutan gertatzen da, basandare ere alertzia. Ez azken moda delakotz, lehen gotik ere bazen basandare, eta hori mitologian ez da beti gertatzen, kaso honetan bai. Behar bada, ibilaldia zuek ere eginen duzue gotzonak errangoen bezala, esan da bezala, ene berbaiteko modutik, ez baduzue zerbait ulertzen, eskatu, eta baita ere, zerbait nik esaten ditudan gauzetan, ez bada garbi edo ez baduzu onartzen edo bali baduzu zerbait ekartzeko, guti gira eta egiten alduzue. Horren, basandean eta basandere, pixka bat, enaken nola aipa, eta egin dut pixka bat, gimnastika bat, eta basandeauna agertuko da, behar bada berant edo berantegi ene zerean. Esan hori dazue, ondotik, ostean. Eta, Atzera? Odan, lehenik hasiko naiz, Behorleriko herrian bildutako historio batekin. Behorleri uste du Nafarroan bada, baina hau da, Donibane garazi onduan, herri txiki bat, 100 bat, 200 bat jende, eta hemen mendi bat,
guai deitzen dute Beabliriko tuturru, baina lehen deitzen zen Aitxarte, antza badu pixa bat txindurtirekin eta hemen ez dakitzainekin, eta atzean bada irratiko basoa, oso handia, eta unen atzean sartzen da Siberuan, Alzuruku eta Ahuzki, ez dakit mendizaleek ezagutzen dute. Eta beraz, historioa ene planoa izanen da Beabliriko narrazioa, gero ikusiko dugu kanpoan eta eskola herrian antza duten narrazioak aipatu ditut lasterka, eta gero esanen dut, narrazio hori kontatzen dudalaik han jendeak esaten didate, baina hori ez da mitua, hori da gertatzen dena eta jarraitu behar dena egia ala delakotz. Eta gero oso bitxia atxeman dut, bildu dut beste ipui bat liburuetatik, enaituan, Grezian 2500 kilometrotan hementik eta duela 2500 urte kontatua. Eta han gertatzen da historio bat ahzai pastore batekin eta nik atxematen dut antza badola. Ez dena kadoz. Eta hor agertzen da basat jaun bat. Eta horrean nik gero atzera egingo dut iratin baita basat jauna eta ikusiko dut ea hango basat jauna, jure basat jauna eta jure historioak ea bat egiten duten. Zeren Gotzonek aipatu du hizkuntzan ikertzen dugula variazioa, baina alde eskolaz badira gauza diferente asko, baina batasun zerbait ere bai. Eta ipuietan atxematen dut diferentzia asko, baina zerbait aman komun. Eta eskola herrian, baina eskola herria ere ez dela bizi mundutik aparte eta adarrak badituela ondoko auzoekin. Orduan, eta akrobazia pixa bat egiten dut, eta esango diazu akrobazia larregi eron gurekin, ikusiko. Orduan, bai, gauza bat. Gotzonekin, itzuli dut tekstua. Zeren, hasten banez erreiten, ertentzien ahzanga joan zela irratira biziki denbora ederrak ezpitzen bide igua bezala, suet Baska Polita, Gina, Adjoana eta hango hizkuntza da. Orduan, polita da nahi duenak izaiten aldu, eta Gotzonek eman du hemengo eskola, zen ustez, eta horrean zen ertatzen da. Segurazki zuek Bizkaian ez dakit asko aipatzen diren sozomikoteak, Bizkaian bai, Gipuzkoan bai. Orduan, lotura badu hauekin, martxo, txirtxo, txertxo, lehenaro esaten eben, ahzai bat joan zela irratira, sano tempora ederrak ere Bizkaiera. Eta ez zanez biderik orain moduan, soloetan bedarra ondoa zita, bidu erunetako eta gero arrat joan dakoan, zortzi egun, 10 egun, demora ederra eta diana etorria horriare bai, pago horria urten da, ahzaina onino handeldi, esan eban. Enok uon behera joango eta esan eutxan martiari. Eta esaten dio, geiztua da, falta da, martxo uskaixo. Falta da zati batez. Bai, eta esan zion, martxo, txirtxo, txertxo, ene asuriek bildotzek badituzte iru launa amartxo, enu gehiago ire beldur. Amartxoak erraten jo. Batiak birun irri pentsa arrazteko, eta apirila badiat ene laguna. Eta horrean zeiten du, Andre zahar batek esaten eban, ikaragarrizko edura egin eban, eta ahzain ark aritu gai baukan bere txobolan konservatu eban guzia. Ahtalde guzia galdu zuen, hil zen. Eta gero barriz, lehenaro zaharrek esaten eben, apiriaren 16 pasatu arte, etzela behar arrokerriarik egin mendirat joiteko. Eta lehen bazen ahzain bat, eta ahzain hori deitzena abila, trebea, aserria lukia bariz bezala. Bai, baina, asko not, eta eduraldia senditzen zula aurretik, eraratzen zula eduraldia, aroa. Baina, apirilean xerian, 16 galdu zen, ahtalde guzia. Eta nik ez dut hori ulertu arzain, pastore batek esan eustan historioa, eta
andra baten papera ez da zergatik. Baina badakit herri askotan, Andre bat agertzen dela la vieja, eta la vieja dela urtea edo zerbait, guk ez asko, baina batzutan bai. Orduan, hori entzun eta, hemen hartu dut Pablo Picasso pixka bat, bada zaila bere harrito batekin eta mitologian askotan agertzen da, eta hori agertzen da lekuan hitzetan eta deitzen dituzte egun maileratuak, prestatuak, egun prestatuak. Eman esan italianoa ez dakit, baina italioan aprile voitu formi un favore, eta esan nahi du, apiril, mesede egin gura dauztat, presta joztetzat hiru egun atxo hori hilarazo daian. Hori italian. Oksitanean deitzen dituzte bakairu, behiaren eguna, ez dakit zergatik, baina behia agertzen da, lotua da pastoreo edo askuntzarekin. La reñada de la viejo, behaz, atxoaren putarrak egiten da ostikoak. Eta inglesez ere, borrowing days, hor ere martiak, hiru egun prestatu eutxozan apirilari, eta hiru egunak okerrak izan ziren. Eta gaztelania, ene gaztelara entzuren duzue, cuando marzo vuelve de rabo, ni deja cordero con cencerro, ni pastor enzamarrado. Zamarra ere kentzen hau jo. Oian, bada eta asko badira laburtzen du. Eta Euskal Herrian, behaz, entzuten da histori hori. Zergatik otsaila ez, laburrago da, omen Bizkaian leku batzutan, deitzen duzue iltxiki, zezeila edo otsaila? Zezeila, ez iltxiki, nunbait, omen, berdin da. Bestalian, historioa otsaila zergatik laburrago den. Bidanroz, hori Bidanrozen, Nafarroan dagoen, ez da gitu, uste dut erdarazai ziren, Azkuek bildu du, otsaizko, ez dadak lotxarrik ene asoren dako. Eta berdin, martxoari eta hiltzen du. Eta hori da, lekuan hiltzetan zozo mikote deitzen dena. Ez da gehi zergatik, ni bestalien entzun dut, egun hauetan, hain hotz egiten baitu, zozoak mokoa galtzen duela. Ez da bit. Erosi dudan ezala saltzen da. Jo bada, ez dakit entzun duzuen orzen Zabala apesa, berak lortu zituen, bildu zituen gauza anitz auspuar bilduma. Eta bilduma hori badira 100 piko liburu interneten daudenak, eta eietai bat ataino batek, ataino deitzen da zapirain, persoalari bat, eta arrek ere kontatzen du, duti edo hasti, historio bera, pastoren artean. Eta pastore horien jefea deitzen da Basa Diagona, pasuetatez, usten dut mementuko, gizon handi bat, dena bilo. Eta behin herri baten ahzaina okarratu egin alkate, jakina, ahzainen gotuaraz egutegitik martiak entzekotan. Martiak entzen dute. Izen berria ipini behutzen ere, hila ere beti martia, lehen legez, Alata guztiz be, urtearetan tamainukoa edin eiban, ondo portatu zen, ahzainak pozik, horreita bederazi heldu zenean, batek arro martiari burleska hasi egiakor. Ai, marxo, nire arderi txekienak, errekarrik handiena, erraz eingo eutxok salto. Eta, ahtaldean erreka hilaro baibaian errantzuen, martia hain gozo izan zena, asarretu egin zen, eta estatu eutxazan bi egun bat eterdi apiriliari. Eta bestiak emon. Hasi zen euria, egunduko horiolak, eta ahzain arroaren hartaldea erreka igarrotzerakoan urak eroan eban. Aritua bakarrik geratu jakon, eta bera ere sasian trabatu zitzaion. Eta hor bada misterio bat, pastorea badoa aharia kentzeko sasitik edo sasitik, eta hartzen du hemen, ematen dio azaskulu apatx kolpe bat, kentzen dio begia.
Eta hori mitologian bada, ez da ziklopoa, ez dakit zergatik. Hala apuntatzen dut, bitxi da. Eta askotan, ni baditut horako gauza batzu, oraindikan ez dut ikusten ze esan nahi duten azpitik. Hori ikusten da, Greziako mitologian ere agertzen dela Hermes, jenko ona, eta bere harrituarekin hemen eta asko dira eneiz hortan sartuko artean. Ordean, nik esaten du narrazio hori, lasterka egin dut zeren, bestenez, hemen daude luzaz, errotua dela eta eakusten dugu Abila deitutako pastorea ez dela ondo portatzen eta pum, gaztirua zera badauka. Ordean, Abila da izena, baina legeak hausten ditu, arauak. Klima hartzen du zuhurtasunik gabe. Nik esan dut, zibilizazio honetan, gure zibilizazioa da, irrati inguruan, basena forroan, ardia dela zibilizazio animalea. Horreina bada, ez da indun, goian edo beste nobait beste animale bat. Hemen ardiak dira gure oinarrizko gauzak eta galtzen ditu denak. Eta gero ez du kontuan hartzen lehen pastoreak zeukaten bizimoldea oso ondo arrautua bai transhumantzian, bai etxolan bizitzeko zera. Ez da nola nahi, zela nahi ibili behar. Beraz, desafio bat egiten du eta galtzen du. Hori da narrazioak esaten duena. Ordean, lasterka joaneniz, narrazioa eta klima hori arbaiez deitzen dira hango oianak, irratiko zera, arbai hemen speleologia nahi baduzu egin, badira 1.300 zulo hendian. Karstikoa da eta batzuk tipiak eta batzuk estuak. Eta klima hori egiten dute muga dela erdi Atlantiko, bai Mediterraneotik, bai Iparraldetik, oso falsua eta engainatzaile dela. Eta behaz, ulertzekoa dela pastorea engainatua izatea. Ez da nik esana. Bada gizon bat Lefebvre deitzen dena, egin du tesia modu zaharrekoa, 1000 horri galde, eta hortaz ari da. Ez untaz, baina konfirmatzen du kontu zibili behar dela. Eta behaz egiten da, edurra ager ditakela azaroan oso berant, bai, eta maiatzean ere batzutan agertzen dela. Eta behaz, konfirmatzen du hemen gertatzen dena. Klima bihurria eta frantsesez markatzen du sedukzioa, egiten du, seduzitzen duela klimak, unek egiten du, bedarra etorria, paru horria urten da, banoa oso handi, eta han nagoela goian, eneizela behera joten. Eta esaten du, gertatzen dela, elurra urtzen, eta demoratxarra berriz bueltan. Ez, geografiaren aldetik ere egia da. Beaz, baina untxalaz, mitologi guzietan pastorea iragarle da. Ikusten du aroa baduz gauza asko asmatzeko eta hau Abila izanik ere ez du ondi ikusten, hortelako da zera. Gero bizi molde batean meteorologia pasatzen du, behaz elementu materialak eta behaz gizartea da pastoralismoa guziz eta behaz zer da pastoralismoa, denardua bedargiarea da, hartaldeetan bildua dira, janarriaren bilda dabiltzanak petik gora, eta han oso, ez dakit hemen baden hori, oso arrautua da, neguan behar, gero peko etxola, arteko etxola, eta goian milatapiko, udan gaineko hola etxola. Bai izan beste, hau joten da zuzenki, kontuan hartu gabe. Beaz, mugikortasuna da hartalde horien ganado unen afera eta espazioetako antolaketa ere bai. Antolaketa kolektiboa zen loa jartio. Mendian bortu egiten da, bortuan lurra ez da norberarena. Denena da eta ordean legeak ere badira. Eta nik lehen errandu duena, ardia dela, ardit mota dela
giltz harri bat bezala, zibilizazio bat atxikitzen eusten duena, eta Brodel historiogileak egiten du zibilizazio bat egin daitekeela garriaren gainean, artoaren gainean, irrizaren gainean, arrozaren gainean, eta ardiaren gainean. Eta behaz, ardia unkitzea zaila dela. Eta zer egiten du behaz Abilak, legeak hausten ditu, transhumantzia kolektiboa da. Inore egan badua gora, ez da hondi. Han bada egutegi bat, noiz joan behar den, goiti, behiti, ez du kasko egiten. Gero, goiti joaitea transhumantzia zen, errito bat, prozesio bat bezala, berak egiten du, kasi klandestinoki, inor jakin gabe, ez da hondi. Eta hola, etxolako bizitza arautua da, aurretik badira bilkurak, han bakotxak bere lana egiten du ordenatuta, ez paliz bezala. Orduan, Zido berba ezautzen duzu zineman izan da aktore hon bat, haren aitak esaten du, fabulato eta memorato eta esaten du, aipatu dudana hasieran, historio hori kontatzen duzulaik han, jendeak pentsatzen dute, baina hori urte horoz gertatzen da. Eta konsideratzen dute zinez errotuta dagoela beren munduan. Eta interesgarri da alde hortatik. Egan nahi dut, Edurne Xuri eta kontatzen duzulaik, badakite ez dela hemengoa edo egiazkoa. Hemen bai. Ordean, egiten dugu behaz bidai bat, eta joeten dira Greziara. Grezian bada Ofriz mendia, 2005, hemen bezala, iratin bezala, eta handola 2005 urte, bada pastore bat Keranboz eitzen dena. Horien askotan, jendetan ere, izena zelakoa eta izaitea ere alakoa, esaten da. Eta Keranboz ikusiko duzu zergatik. Keranboz pariente da Zeus jinkoarekin, doi mailakoa. Musika egiten du, tortura apo armatuaren karrapazoiarekin, lira edo zerbait jotzen du, lehen kusinak ditu emazte artista batzu, familiakoak, eta han eroten da goian, luzaz, eta Zeus jinkoak, januikoak, kontuz, negua laster dator, abil, oa, behera, eta egiten imbezil, jinkoari, erraiten du lehen kusina puta direla, ibiltzen direla noren egirekin, oso trufatzen, eta historiak gaztea da, ez du kontrolatzen bere min gaina, bai bana. Jinkoak egiten duena, izigarriko edurra, ez biderik, ez ajorarik, eta galdua da, eta dena galtzen du. Ez harritu bat ere, ez du salbatzen. Eta, jinkoak egiten du, ik duk izena Keranboz. Eta Keranboz, hemengo dialektuan da, insektu bat, zuak kakalakdo etzen duzuena, nik etzen du basadian, eta basandere. Eta kondenatua da, eternitate santuan, biziko da, aritz arbolaren zera diaten, zirufagoa deitzen dute. Izenak berak determinatu du bere etorkizuna. Eta nik egiten du, hemen Beorlegin gertatzen dena sasoi egin aurretik, eta han gertatzen dena bukatu eta gauza bera da, datak ez dituzte errespetatzen. Hori antropologian eta linguistikan ere gertatzen da hitz bat, bi gauza kontrario adierazten dituela. Eta behaz, nik konsideratzen dut urbil direla. Hor, akrobazia hasten da. Eta behaz, historioa hola da. Konparatzen bali madut bietan, bada desafio bat, Arzain Abila da, Keranboz ere, Keranboz berda arro da. Eskola herrian uda aintzin, han udagoien pasatu eta, kasik negu aintzin, arbolar beharra desanek zen, arbolar ez dira berdinak, txopota, zursuri, menez, berdin da. Izadiaren trampa, behaz, abisatu labe etorzen da rorora,
Ataño horren historioan erreka bat ziren. Eta han, nola esaten da, lehiatu? Izoztu direla. Leitu direla. Eta kabala guziak, garado guzia, hilzen da. Bidea desea erzen. Ez dakiz esan nahi duen bidea desea erziak. Orientazioa berbada, ni bedakit iparaldean emazte zahar batzuk esaten dutela mundua bukatuko delaik dena bide izango dela. Hor, kontra, ez da biderik. Orduan, beste gai bada hori lasterka egiten dut ere bai, begia dela eta bada Grezian beste historio bat, arzen txarra eta astia esaten duzu hemen? Astia da adibinatzen duena. Astia. Iraglea. Ni detzen dut jaingoiko txipi. Iraglea. Eta iraglea hona da, baina ematen diote ganadua, beran zaindu behar du, lokartzen da. Eta otsoak jaten dute. Gaztiratua da, eta jendek, buruak, begiak entzen. Tipo hori. Eta gero esaten dute ez, gogo horregi da, ez ginuen hori egin behar, eta ematen dute diru asko. Eta baitere, etortzen zaio poderea gauzak aurretik ikusteko, irarteko. Ez dakiz zergatik. Baina, nik egiten dudan lotura da begiarena. Zergatik galtzen du begia. Eta bada zerbait, hartzaia, guai ere bai, gure herrietan eta konsiatzen du pastoreak baduela bestet baino kapazitate gehiago aurretik ikusteko ze aro izan dut. Eta guai sartzen ez delako ene basak jaunarekin. Hau ezagutzen duzue? Zue kakaraldo edo beste izenik? Kakaraldo, nik ene kakaraldoa da kaka bola mugia azten duena, berdin da. Eta kakaraldo da koko berdin da. Hori da gure atlasa, zerbait errarko balio du. Eta Gortzonek itzuli duelaik albo historioa eman du Kerramboz dela kakaraldo. Ez, kakaraldo, Kerramboz basadean. Adarrar bali manitu, ez badu adarrik, basan bere. Eta hor balietzen du lexikoan deitzen duguna motivazioa. Motivazioa da izen bat ematen duzulaik ulertzen duzu zergatik. Eman izan nola da txantxan horri hemen? Ni papolo horri deitzen dudana. Txokoli bat? Txindor, edo dabita. Xakur kume, esaten duzu? Badakit xakur eta kume dela. Motivatua da, ulertzen da. Hemen, ogi gaztaia esaten duzue, nik ez dakit zergatik, baina badakit zer den ogia, zer den gaztaia eta ogi gaztaia, beste zer den. Nik ez dut hola esaten, nik egiten dut Andere eder. Andere eder? Ogi gaztaia Andere eder? Ogi gaztaia Andere eder? Andere eder. Eta dio erbinu de numait. Eta edo butterfly en inglesa desastrosa da, baina zergatik butter, mantekia, ibiltzen, mariposa egiteko. Hori da motivazioa. Hemen, aipatuko dut badela basadian basandere, eta nola deitzen den, nagusiki arrazoin duzue kakaraldo. Barbalot, adardun, nunbait deitzen dute kuku marro, kuku eta marro, ez dakit zergatik. Nik, balizu zer denetako kuku marroa da, taloa, talo uruna, gazta urtuta barroan, oso hona da. Zer du ikusteko, nik kuku marro 5 kilometrotan, hau da, Siberuan, ez dakit. Baina badakit Europan, basadian unek, insektua, deitzen dutela tostada bezalako zerbait. Ez? Gero, arabako zezena, alarrak, Zikili marro, marroa eretako aharia da, arabako idia, akili marro, motivazio bat bada. Eta gero jende izena, alkate mozorro, eskurreko alkatea, biztanda eskurran ez dute hola esaten, baina osue, bai? Eta nunbait, hemen entzun dut joan aldean, ilun eskile. Ilun eskila da, iluntzean,
Angelusa jotzen duena, nola ditzen duzu? Maiteak. Horren, numait iluntzeko eskila eta numait burratzeko ere detzen dut bada leku bat lamba detzen dena. Lambako Angelusa. Zerratik ez da Elizarrik leku xambaia basa da eta trufatzeko hau detzen dute hango Angelusa egiten du abadearen lana. Gero ikaskina beltza delakotz, ikaskin, bai? Martin Garritako, ordean hor, garria aipatzen delaik lotura egiten da beste ipu askorekin, garria nola gizona, nola sekretua, nola hartu zuen. Peru berri, Peru nik hemen askoren historioan badakit lehen edurra etzela bildu behar. Arbola bera etortzen zen etxera. Eta mozten zenuen. Eta emazteak, iduri, bai gizonak, madarrizu bat eman zen, berant etortzen ez, ez gehiago etorriko. Eta geroztik joan behar da bila. Baso da. Eta Peru detzen da. Berra ez du zer epusteko. Eta gero Maria beste izen batzu. Eta nik konsieratzen dut oso interesgarri dela behaz gure Basa jauna. Eta horrekin egiten dut lotura eta azkenean gertu principala Basa jauna da. Oian, Basa jauna anitzik gertua izan da, ipuiak ere bai, eta Duvertek, bestalko batek, erreten du mitologiaz. Euskal mitologiak zer duen berezi, jenkozko gauza izarri gabeko zeru batean ez daude, eroiak ez dira jenkoaren seme alabak, hemen zen Grezian bezala, maravilloso edo zoragarri ez da asko agertzen, narrazio kosmondikoak mundua nola sortu zen ez asko, eredugarri den jengoikorik ez da, destinoa ez da agertzen, morala egiten daukdigun zerik ere ez. Orduan, mitologia beste mail batean dago, ez da asko idatzea izan, literatura ere horren inguruan ezin da konparatu Greziarekin, berdin da. Eta erreten du Basa jauna, behaz lotua da Oianarekin, Basoarekin, Basa erreten duen, izak erreten duen bezala, eta Basa jauna ez da gentila. Gentila, lehen aipatu duena, anitzetan gizonak Martin Txiki edo batek ebasten dio, osten du nola egin behar den zerra, garia, artoa, mila gauza, ez Basa jaunari, zailo gertatzen Basa jaunari, gentilari. Eta gentilak hiltzen dira askotan, lehen biziko aldiz edurra agertzen delaik. Edurra agertzen da, biltzen dira, zer da hori, Kristo etortzen da, eta joiten dira haren ikustera, jefea bat dute, ez du honi ikusten, eta izigarria handia da, palenka batekin idikitzen dute betazpala. Ikusten du, bukatuak dira, eta hiltzen dira. Hori gentilan, ez Basa jauna. Eta gero bada famatua ziklopoa, begi bakarra, hori gizajalea dena, hori beste bada, batzutan hasten dira. Eta jo, aipatzen ditut beste jinko edo fenomeno zera, laminak, mairuak, alarrabi, nik uste dut arabe dela, baina ez dakit. Hemen nunbait entzuten dut, baina han itxasaldean traganarru entzuten duzu hemen? Traganarru bat, zeiten duen ere, tempesta ekartzen. Behaz, eta onartzen ez du dana, gigante esateko hitza sartu da erraldoi. Erraldoi da Roldan, eta Roldan, nik eskualdunen historioan, ez diot eman nahi paper handirik. Bueno, sartu da, gigante esaten dut, erraldoi izan da nausi, berdin da. Orduan, gero, bada Duni Petre bat, bestaliko gizon bat, ikertu duena Basa jauna, ofizioz komisario zen, polizia komisario, eta alere interesatzen zen meteorologiaz. Eta erakusten du ambiguitate bat badela Basa jaunaren baitan. Alde batetik berriza, babesa ematen du, hartaldea zaintzen du, jendekina da, edo beste batzutan baitzen du, baitzen? Ostu, sekuestratzen.
Eta batzutan, gaixoa gu bezalako da, amorosten da, maite bintzen da, eta neska atxa joeten zaio, eta hiltzen da tristerik. Historio bat zuetan. Orduan, lehena da Salvatore Kandelarioa, eta hor, dola 7-8 urte, bada behaz, Berligi inguruan Kandelario bat, ez da zergatik dagoen, eta Basandereak zaintzen du. Artzaina betzen da Aserri Argaitz, luki bat hartzeko gaitza dena, gaz abila da, baina hor abila gelditzen da. Eta joiten da, eta hartzen du Kandelailoa eta eskapatzen da. Basanderea ogoaz, oiuz, jauna etortzen da lasterka eta errapatu nahi du, eta gizonak, erraten du, Salvatore, salba ezazu. Eta eskila, inor jorabe mugitzen da eta salbatzen da. Eta erraten dio Basan jaunak. Suertea baduk, hementik aintzina harrapatzen haut, barurrik, garbitzen haut. Beste bat ez ibiltzen da, gure gizona eta estudian, barurrik. Barurrik! Eta hori egiten du, biloz beteta, eta bezperan egon da garria jotzen. Eta hori baditu garraua, jaten du eta salbatu. Ez dakit zergatik. Eta Basan jaunak uste du. Eta gero, espainolak etortzen dira erretzen dute, eta antik ezin dute hori mugitu. Hori da handiko hemen zeuzen zu historioa, nahi dute egin eliza bat hemen, harria dena ezartzen dut eta gauaz dena desagertzen da. Amurriza bizien dukian berrizen bada handikona. Azkenean hor egon behar da. Eta handaro ezin mugituz. Eta gero, historioa laburtzen dut, behaz, bada asimetria. Basan jaunak to egiten dio eta mutikoak zu. Bada alako respetu bat. No, itan. Bai. Eta gero Basan jauna eta ulainak. Gauza bera da, hor, mendian daude etxolan eta mutiko eguneroz, gauaz, usten dute jateko talo eta esne eta zerbait Basan jaunaren zat. Egun batez ez dute ematen, eta mutiko gazteenak eta Basan jaunaren partea emakit nahi baduk. Ematen du bere partea. Gauaz Basan jauna etortzen da, eta beste pastore guzien arropak hartzen eta badoa. Iziarriko hortza da, biharamunean biluzirik, eta erreten diote gazteari, baditu arropak, abil eta galin Basan jaunari arropak, eta zer miratxak bat iretako. Badoa Basan jauna ikustera, eta Basan jaunak erreten dio, onartzen jat, horra. Eta horra ere urritza, esaten da, urritz adar bat, diozak mira txarrori eta einen dut 110 behi eder, 100 bat. Eta ala gertatzen da. Zergatik hor adertzen da oso esku zabala gure Basan jauna. Eta bada gauza bat ere, mutikoak egiten du, baina ez diruaren gatik. Eta hori lotua da, hemengo ipuietan ere, gaua zibiltzen dena ez da ibili behar diruaren gatik. Bestenez, zerbait gertatzen zaio. Gero bada, irur egiak, ordean hori izaguna da, mendiben kontatzen du, ahaztu du, kaikoa erreten duzue, zera esnea, hola, jesten dela, bada untzi bat, ikotxu, kaiku edo... Numai. Antzi, badua bila, eta han Basan jauna. Basan jaunak, zerbait gertatuko zauk, espalimadak hiru egia esaten. Bat, eguna, gau ederra dela, baina eguna egia ederraro. Bestia, ahto hona da, baina horia hobea. Eta azkena, jakin banu hemen zinau dela, nintzen etorriko. Eta barkatzen du eta badua. Eta historio bera gertatu da, hemen Otxandion, Aranaioko gantzara, ez da nuen, zugun, nire ustez, Basoan ikusten dute ahiria. Eta joan behar da bila.
eta neskak burulariak emaztea dira. Gizon bat joiten da, eta baietza, horreleko tema egin eben pario ez. Eta joiten da, nora hoa mutil, eta da animaleko zakur eskerra, ez egiten duzuen zakur eskerra bat, zakur handi bat. Eta erraiten du, ere hiru egia eman behar dituk. Eta mutilak, hola, hemen hiru egia, lehengua, gaurik argiena baino, egunik ilunena argiago da. Eta barka, bigarrena, enuen pentsatzen, erraiten du, bigarrena. Noberaren amatxarra, urazamarrik onena baino hobeago da. Ez du deus ituzteko pastorarekin, baina hor agertzen da. Eta azkena, zer esaten du? Inoz etxoak ibaino txakur handiara horrek ikusi, eta salbatzen da. Salbatzen. Uzten du joitera. Joaten da etxera, eta ez dakit zergatik, hemen ahosabaia detzen duzu hori, barruan? Ahosabaitik zeukan dilindan argia zakurrak. Ez dakit zergatik. Etortzen da etxera, oera, eta ez da gehiago atera oetik. Ipoi askotan gertatzen da eroi bat, bere balentria egiten du etxera eta lo edo hil. Askotan gertatzen da. Entzun duan bezala, salatzen da. Jo, amaizu urazain, nola da urazaba, amaren ama edo aitaren ama, hori ez da zergatik agertzen den. Gero badira beste historio batzu, Basad jauna behaz, Basad jaunak maite du emazte bat ez Basandere. Eta pastore batek hartzen du neska hori eta badoaz, haren ondotik ibiltzen da Basad jauna, bidean dauden ahbola guziak botatzen du, baina hiltzen da bakarrik. Zergatik, eta hor, Basad jaunak badu zerbait, nola, ez du ginko baten indarra. Orduan, ez dut errepikatzen Basad jauna lotua dela zerarekin, basuarekin, lekuan hitzetan, errintzinaka ari da, nozten du. Eta, enetako, Basad jauna insektua lotua da zur edo elurrarekin. Eta Basad jaun hori ere bai, Saint-Justeri kontatzen du historio bat, ene akrobazia berbara justifikatzen duena. Eta esaten du, Basad jauna maite mintzen da Basandare batez. Eta Baigorriko neska da. Eta ikusten du ibiltzen dela norbaitekin, jerosten da Basad jauna, eta botatzen du errekala arbola tronko batean. Eta errekan dabilana Baigorrin, norbaitek entzuten du zerbait zarata. Badoa tronkoa dikitzen dute, eta barruan bada neskatsa hila eta ondoan umea. Umea, Basad jaunaren umea da. Eta oso ondo azten dute eta esaten dute bukatzen duela Baionako rotzai. Apezpiku. Basad jaunaren. Baina ni lotura egiten du ahbolarekin. Eta hortan bukatzen dut Basad jauna insektua. Basad jauna irratiko jauna bizi dela zurez, elurrez eta basoaz. Eta behaz horrekin bukatzen dut ene akrobazia, izaniz, hipotesia da Basad jauna irratikoa ambiguo dela, itzulia egiten dugu Beholeritik, Basenafarrotik, Greziara, denboran ere tarte handia da, eta ari naiz astapenean aipatzen duena, zergatik dago alako batasun zerbait. Eta hori, emantzali Listrozek ikertu du Ameriketan, hemen ere bada alako zerbait. Gertatzen dena, Greziako mitologia ezautzen dutenek, hemen goa ez dute kontuan hartzen, ez dakit. Basad jaun insektuak zura gustukoa du, hortik bizi da, eta Basad jauna ere, irratikoa, lotua da elurrarekin. Eta azken zerbait egiten dudana, lotura egiten du konparaketa, neguan zer gertatzen da, neguan Basad jaunik bezala bizi gara, zergatik mendian, bortuan ez dira ibiltzen eta da
beste zerbait. Eta Basa jauna da Lucano Ciervo Volante. Eta uste dut martxoan hasten dela zodiakoan ere haren zera, edo azkena. Zer nahi izaz, Basa jaunaren, insektuaren bizia dago uda partean. Eta gure irratiko Basa jaunaren diarduera eta pastorearen diarduera ere hortan daudela. Neguan iten dugu zera hibernazioan baliere bezala. Eta hori da pixka bat batasun zerbait bilatzen duena eta ea ados zareten edo ez eta mila esker zuen harritaz. Ja, itentxure matez da beste. Gauza bat egin du lotzunek, asko aldatzen da, tekstua aldatzea hango eskolatik, Bizkai egungo eskolara, antzi nuen, bada diferentzia.